Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, 30, 45 eta 60 graduko triangeluen arrazoi trigonometrikoak ikusiko ditugu. Triangeluak ebastean ohikoena da 45, 30 edo 60 graduko triangeluak izatea. Horregaitik, ikasiko dugu nola triangelu hauen arrazoi trigonometrikoak lortzea. Kasu honetan, 45 graduko triangeluaren arrazoi trigonometrikoak lortzeko hipotenusa kalkulatuko dugu Pitagoras erabiliz. Kasu honetan, izango litzateke bat berbi, gehi bat berbi. Honi izango litzateke hipotenusa berbi, berdin kateto berbi, gehi kateto berbi, baina zuzenean pasatu dut berbi hori erro moduan. Eta ondorioz, gure hipotenusa erro bi izango da. Triangeluaren alde guztiak ezagututa, ondorioz bere arrazoi trigonometrikoak lortu alditugu. Hasiko gara sinuarekin. Sinu 45 izango litzateke kontrako aldea zati hipotenusa. Kasu honetan bat zati erro bi. Emaitzak usterakoan ezin ditugunez erroak izendatzeian utzi, arrazionalizatuko ditugu. Kasu honetan, bider erro bi zati erro bi. Hau bat izango litzateke, ondorioz, emaitza berdina. Kasu honetan, arrazionalizatuta geratuko litzaiguke erro bi zati bi. Eta hau izango litzateke sinu 45. Bi aldeak berdinak direnez, sinu 45 eta kosinu 45 berdinak izango dira. Kasu honetan, kosinu 45 izango da berdina. Alboko aldea bat zati hipotenusa, erro bi. Arrazionalizatzen badugu, emaitza berdina lortuko dugu. Erro bi, zati bi. Eta orain, tangente 45 lortuko dugu. Hau da. Tangente 45 eta tangente lortzeko kontrako aldea, zati, alboko aldea. Hau da, sinu, zati, kosinu. Bat, zati, bat, ondorioz, bat. Bakigu zein den sinu 45, kosinu 45 eta tangente 45. Ondorioz, taulo honetan, emaitzak islatuko ditugu. Kasu honetan, sinu 45 izango da erro bi, zati bi, kosinu kasu honetan, 45. Erro bi, zati bi, kosinu 45 berdina. Erro bi, zati bi eta tangente 45 bat. Orain, 30 eta 60 graduko triangeluak ebatziko ditugu. Kasu honetan, triangelu alde berdin bat daukagu, kasu honetan alde osoak bat neurtzen dutenak, baina kasu honetan guk bakarrik triangelu erdia hartuko dugu, kasu honetan 30 graduko triangelua izateko, eta 60 gradukoa. Baina bestela, hiru aldeak, hiru angeluak 60koak dira. Eta kasu honetan altuera lortu behar dugu. Kasu honetan alde hau erdia izango da, erdia hartuko dugulako, eta lortu behar dugun lehenengo gauza altuera izango da. Kasu honetan, hipotenusa berbi, berdin, kateto berbi, gehi, kateto berbi. Kasu honetan, hipotenusa ezagutzen dugu, kateto bat ezagutu nahi dugu. Kasu honetan, katetoa izango litzateke erro, hipotenusa berbi, ken beste katetoa berbi. Eta gure kasuan, kateto honi A deituko diogu. Eta hipotenusa bat berbi, eta bestaldea erdia berbi. Hau da, laurdena. Ondorioz, A izango da bat ken laurdena, erro hiru laurden. Eta hau simplifikatuz geratuko zaigu erro hiru, zati bi. Behin altuera dugula, sinu, kosinu eta tangente 30 eta 60 lortuko ditugu. Kasu honetan, sinu 30 izango da kontrako aldea, hau da erdia, zati hipotenusa, zati bat, hau da erdia. Kosinu 30. Kasu honetan izango da kontrako alboko aldea, hau da erro hiru, zati bi, zati hipotenusa, zati bat, hau da erro hiru, zati bi. Eta tangente 30 izango dela kontrako aldea, erdia, zati alboko aldea, hau da erro hiru, zati bi.
Ondorioz, hau, erdikoak bera eta goikoak bera. Kasu honetan, bat zati erro-hiru, biak simplifikatzen direlako. Eta lehen ezagun dugu moduan, arrazionalizatzen badugu, erro-hiru, geratuko zaigu, erro-hiru, zati, hiru. Eta orain, 60 graduko arrazoi trigonometrikoak lortuko ditugu. Kasu honetan, sinu 60 izango da. Kontrako aldea, zati bat. Hau da, erro-hiru, zati bi, zati bat. Hau da, erro-hiru, zati bi. Kosinu 60. Kasu honetan izango da. Alboko aldea, zati bat. Hau da, bat zati bi, zati bat. Hau da, erdia bat zati bi. Eta ondorioz, tangente 60. Kasu honetan, tangente 60 egingo dugu kontrako aldea, zati alboko aldea. Hau da, erro-hiru, zati bi, zati erdia. Kasu honetan, goikoak gora eta albokoak gora eta erdikoak bera. Kasu honetan, bia simplifikatzen da eta geratuko zaigu erro-hiru. Orain, behin, sinu 30 eta sinu 60-iren arrazoi trigonometriko guztiak lortu ditugula, islatuko ditugu gure taula. Kasu honetan, sinu 30 izango da erdia. Kosinu 30 izango da erro-hiru, zati bi. Tangente 30 izango da erro-hiru, zati hiru. Eta sinu 60 izango da erro-hiru, zati bi. Eta kosinu 60 izango da erdia. Eta tangente 60 azkenik izango da erro-hiru. Eta honekin, triangelo 30 graduko, 45 graduko eta 60 graduko triangeloen arrazoi trigonometrikoak lortu ditugu. Hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.